Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 23 dugu gaurko asteartea eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Josu Reparaz etorriko da, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria, izan ere orain otsailean aurrematrikula epea irekiko da eta xehetasun guztiak emango dizkigu. Ondoren, ingurumen heziketarako museotik Maria Soto eta Josu Alfaro etorriko dira eta negu honetan egin ditzazkegun ekintza guztiak aurkeztuko dizkigute. Beraz, az gaitezen. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1921 urtean Gasteizen, Araban, Deportibo Alavés futbol taldeak ordura arte existitzen zen Sport Friends deiturikoa ordezkatu zuen. Alavés klubaren sorrerari hasiera emanez. Hamarkada batzuk geroago, 1954 urtean, Ernest Hemingway idazle estatubatuarra bi egun jarraietan bi hegazkin istripuetatik bizirik irten zen. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak bultzizko lerroburuak. Urtarrilak 23 ditu gaur asteartea, hasteko Nafarroako auzitegiak atzera bota du Afaunak euskararen dekretuaren aurka jarritako helegitea. Euskara administrazioan arautzeko dekretua kautela eteteko arrazoirik ez dute ikusten epaileek. Eta Laura Perezek markatu beharrezko neurriak hartuko ditu alduguren aurka urrun egin izanago dio zuzendaritzari. Eta horrekin lotua Eduardo Santos, Nafarroako alduguko idazle nagusiak esan du, Perez bere kasa zebilera zerbait eraikitzen alderdi kanpo. Eta politika kontua alde batera utzita etxeko hospitalizazioaren jarduera ehuneko 28 igo da azken hiru urteetan. Nafarroako gobernuak bertzalde, Nafarroako udalerrien eta Kontzertuen Federazioarekin elkarlanean hiru gidari prestatu ditu toki erakundeetan parte hartzeko. Eta Nafarroako Parlamentu Sozialak buruaren aurkako astea antolatuko dituena ekitaldi eta hitzaldi desberdinekin. Ingurumen heziketarako museoan dirurik gabe trukatzeko merkatu txikia dago aste honetan. Eta bukatzeko bardoak Nafarroako taldekako bertsio egitasmoa otsailaren 2an hasiko da beran. Orain eman diezaiogun begirada bat egunkarietako azalei eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroako aldugu alderdiko zenbait parlamentariek taldea uztea pentsatzen ari dute. Azaleko argazkian Diako bi bolondrez adineko emakume bat laguntzen ageri dira. Titular hau dago, biak oztopoak gainditzen ditu. Diario de Noticias egunkarian. Lerroburu nagusian Laura Perezek liskarrak daudela adierazi du eta Santosek proiektu alternatibo bat planeatzeaz akusatu dio. Azaleko argazkian Puigdemont Kopenhageko Unibertsitatean emandako hitzaldia eta gero ikus daiteke. Izenburu hau dauka. Gorenak ez dio Puigdemonti eurolegea aplikatzen. Gara egunkariko azalean. Goikaldean lerroburu nagusian Lakua ez da Ugartekoaren akzio judizialaz arduratzen. Azaleko argazkian Puigdemont Kopenhagen agertzen da izenburu honekin ondoan. Puigdemont hautagaia Katalunian eta kalterik gabe Danimarkan. Berrian, azaleko lehendabiziko argazkian Puigdemont ikus daiteke Kopenhageko kaleetatik eta izenburu hau dauka. Hautagai bakarra Generalitaterako. Beherago, bigarren argazkian Jon Rame kirolaria ikus daiteke goraino iristeko martxan izenburua daukan irudi batean. Ezkerraldean zenbait berri ezberdin ditugu, lehendabizikoan beste adingabe bat hirugarrena atxilotu dute Bilboko hilketen harira. Ezkerraldean hainbat berri ditugu, lehendabizikoan beste adingabe bat hirugarrena atxilotu dute Bilboko hilketen harira.
Beherago, 1926tik gaur egun arteko sufrimenduaren mapa egin du Etxarri Aranatzek. Aberats handien kopurua inoiz baino gehiago hazi da iaz Oxfamen arabera beste berri batean dugu, eta horren azpian Arrizabalaga 2025 urtera arte jarraituko du Atletiken, 80 milioiko klausularekin. Egunero egiten dugun moduan Euskal Herria Irratiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean Eduardo Santosen hitzak ditugu. Laura Perez bere kasa zebilen eta zerbait eraikitzen ari zen alderditik kanpo. Eskuinean Katxalin Miner IPSeko emakumeen liburutegian, bere liburuaren aurkezpenari erreferentzia eginez, eta bukatzeko zorez duguna ez dezagun ordaindu goiburuarekin ekimenak prestatu dituzte. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eta urtarrilaren 31 arte Milagrosako Zibiboxean goizetan eta arratsaldetan grafiti erakusketa eskainiko da, sarrera librea da. Gaur ere arratsaldeko 6ak eta 4 Mendillorriko liburutegian ipuin kontalaria euskeraz, azeneska poteretsuak izenburuarekin sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 6etan Iruñeako Zibikanen ipuin kontalaria ere euskeraz, Flobin Historio eta ipuin izenburuarekin sarrera librea da. Ostegunean, ostiralean eta larunbatean arratsaldeko 8 Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna. Zutu alai Aires Bohemios La Tierra Baila izenburuarekin sarrerak 15 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7:00 San Jorge Zibiboxean kontzertua urtarrila zikloaren barne. Mon Musicians on Mars taldearen eskutik sarrera doakoa da. Orduak igaro ala, gero eta ostarte gehiago zabalduko dira. Goizean goiz oraindik ere lainoak ugariak izango dira toki gehienetan. Batez ere Kantauri isurialdean, ekialdean non euri pixka bat egin dezakeen goizak aurrera egitearekin batera, lainoak gutxituz joango dira eta hegoaldean eguzkitsu geratuko da. Ipar partean berriz lainoak eta ostarteak izango dira. Temperatura maksimoak 15-17 gradu artekoak izango dira. Asteazkenean giro eguzkitsua nagusituko da, hego haizea ibiliko da eta egunaren bigarren zatian indartu eta enbarazu egin dezake. Era berean, temperatura balio epeletan jarraitzea ahalbidetuko du. Zeruan ostarteak zabalak izango dira, erdi mailako laino eta goi laino batzukin batera. Arratsaldeak aurrera egiten duen heinean, ordea, lainoak gero eta ugariagoak izango dira eta gauerako, zerua oso lainotsu geratuko da. Jarraitu dezagun Iruña herriko albisteekin eta Burlatako herriarekin hasiko gara. Udaleko osoko bilkurak ohiko bilera egingo du pleno aretoan hurrengo ostegunean, urtarrilak 25, arratsaldeko 6:30 gai ezberdinei buruz aritzeko. Iruña hiriko albisteekin amaituko dugu. Iruñako udalaren hipoteka bitartekaritzako bulegoak 53 txosten tramitatu zituen 2017 urtean zehar, eta erdiak aholkularitza jaso zuten. 8 pertsona atxilotutak bere ardura falta kotxean dela eta. Pasaden astean 8 pertsona atxilotu zituzten Iruñan mozkortutak edota gidabaimenik gabe gidatzeagatik. Otsailaren 3an larunbata erroska eta gozokiak salduko dituzten 21 postu jarriko dira San Nikolas elizaren inguruan San Blas eguna dela eta.
Eta azkenik ingurumen hezkuntzako museoak aldian antolatutako dirurik gabe trukatzeko merkatu txikiaren beste edizio bat egingo da aste honetan. Sukaldari laguntzailea behar da Iruñan, eguneko menua, pintxoa, bokatak, plater kombinatuak prestatzen dakiena. Lanaldia astelenetik ostiralera, 5:00 bederatzitara interesatua bidali kurrikulunak fcseleccionbar@gmail.com helbidera. Autotaller batek administraria behar du Iruñan, kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Arakilen Iruñatik 25 kilometrora Artzaina behar da, aragitako ardiekin lan egiten esperientzia duena, kurrikuluna bidali ealsasua@navarra.es helbidera. Irakaslea behar da, lanbide heziketako irakaslea eta soldatzailean espezializatua, kurrikuluna bidali administrazionabilduaelkarte.org helbidera. Saltzailea behar da, haurra arropa opariak osagarriak bisuteria duen komertzio batean, astelenetik ostiralera arratsaldez eta larunbatetan goizetan. Kurrikuluna bidali ofertas2@navarra.es helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da, lanaldi osorako astelenetik ostiralera Iruñan. Kurrikulunak bidali almar2805@hotmail.com helbidera. Metalgintza enpresa batek prentsista behar du, 100 tonako prentsa automatikoakin lan egiteko, lanaldi osorako goizez arratsaldez edo gauez txandan aritzeko. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@ananda.es helbidera. Aseguro eta pensio planen saltzailea behar da Iruñan, lanaldi flexiblea, soldata fijoa gehi osagarriak. Kurrikuluna bidali oficina@agentespesei@elbetia.es helbidera. Metalgintza enpresa batek tailerrerako langilea behar du, ikasketak erdi edo goi mailako mekanizazioa, lanaldi osorako goizez edo arratsaldezko txandan, zizurren aritzeko. Kurrikuluna bidali personaldetaller2018@gmail.com helbidera. Fibra optika telekomunikazio denda batean saltzailea behar da Iruñan, ordutegia goizeko 10:00 3:00 eta arratsaldez 4:30 8:00. Kurrikuluna bidali rrhh@logicaline.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.